Gaur da pixkot, ekimen bat, pentsatu deuna, bueno, bakizue gaudela taldetxo bat, ez oso handia, gaude momentuetan sei pertsona aste beteko greba, ose greba, jangabe oteko asmoakin, beste bi behintza seguru aste buru netorriko jala, eta, bueno, da. Gure asmoa, bueno, arrazoia, bueno, erraustegian oso kontra gaudela, ez duela erraustegia ikia nahi, naiz eta, bueno, foru aldundeko agintariak aidean erreke asmo horrekin aurrea, eta pentsatzen dugu asmoan eta dela, ba, nola bai guk etxitzia, ez? Beak aurrea inala, ba, guk etxitzia, ba, ez da zeinik, eta, bueno, azein goien, eta, hola, ez? Eta gu, aiazi nahi dugu, ba, ez gara asmo horrekin. Haik erreke erre aidea, baina gure oso konbentzimendu handiz gaudela, ba, erraustekinan kontra, eta jarraituko dugula, baina arte bezalaxe, ba, horren arrazoiak aiaziz, horien arrazoiak zabalduz, ze, bueno, ezaugarri bat izan da, informazio eskutatzea, eta hola aurkeztu dugu ez, gezur handi, erraustegiaren, gezur handiaren aurkako gose greba bezala, horren aurrian, gu jarrituko dugu, aiaziz, ba, informazioa zabalduz, eta hori guztiak. Gauzatxo bakarren bai, bueno, ba, egunero, hori, ba, arratzaldeko zazpireetan, agonianetan, izaldiak eta, bueno, antolatzen ari behala, egunero, eta gero baita ere, egunero baita ere, eguardian egingo degula nola baiteko ekimen bat irian zehar, ba, informazioa banatzeko. Eta, prinsipioz, baita ere zehaztu dugu larun bat honetan, eguardian baita ere, amabitan, gizakate bat, abiatuko degula hemendik, Diputazioko Gipuzkoa plazaraino. Ez da animatu, hemen egongo gara zazpi egunez, hotel honetan, eta hor dut, ba, turismotik aparte badago zerrikinik, Donosti alde honetan. Beraz, animatu, babesa eman, jende animatu herrietan etortzeko, eta ez litzakidea etxarrere izango, ba, jende aspertu agalimadu herrietan ere, zergatik ez Arrenterin, edo Lezon, edo Astigarragan, edo gosekre bat egiten jarraitu hamabost egunea. Bueno, ideak hor daude eta beharra ikusten dugu mugitzeko, ez? Askotan galdetzen digute, esperantza baduzuten gelditzeko monstruo hau, infraestruktura, azpigitura, erraldoi hau. Bueno, esperantza kinkabitzako urte askotan, ez ditugu batalla asko irabazi, baina bueno, batzuk bai, ez? Eta oraindik ere Bizkaian dago kosta inguru harretan, Lemoizko horremoi puskak ez dakiten azerrekin, eta zainek esango zuen ubare horrela gelituko zela, bueno, orduan esperantza bat badakagu, mugituta batez ere posibili dugula frenua bota gaur egun aurrean ditugu politiko hauei, kulturik ez daukate, gelitzeko eta pentsatzeko eta reflexionatzeko. Interesa berroa da, garrantzia handia dute beren buruetan. Beraz, beharra mugitzeko eta esperantzan ikusten dut beti izan behar dugula, aldaketa politikoak ere nahi ditugu, ez? Laguntzeko guri kalean egiten duguna ba, instituzioetan eta bat, eta beno, miraririk ez dut espero, baina dena bultzadakin aukera izan dugu, izango dugu gelditzeko eta gestio, kudeaketa hobeto bat antolatzea Gipuzkoa. Nafarroan bide horretan ari dira, eta estadoko zenbat herri aldetan ere, bai, badakigu, Asturiasen atzera bota dela, Madriden Getafen ordabiltzalaren mugimenduan atzera bota nahian erraustegi bat, eta horrelako beste zortzi hamar herrietan. Beraz, animo eta zuen laguntzakin, aurrera. Bai, eta ikendu du asko, hemen dakarengu beste hori hartu barro bat, zendagilea, entzaldia orain bertan emango diguna, zendagileen taldekoa, hauek ere urte asko dara mate, kasi gure aina, hamabost urte burruko honetan, zendagile talde bat sortu zuten errausketa eta osasuna alorra edo sektore hori
lantzeko, informazio biltzeko, itzaliak emateko, informazio emateko jendeari eta formatzeko eta horren berri emateko. Beraz, oraintxe bertan ingo dugu itzali hori, Jose Luis Paulin dugu hemen, sendagilea, sendagile horien taldeko kidea, eta